Bueno, Beira proiektua da asmo bat idatzizko bertsoei beste aterabide bat emateko. Igual bat-bateko bertsogintzan egin nahi, baina egin ezin nituen gauza askoi aterabidea emateko proiektu bat da. Bueno, batetik bada hor nere obsesio txiki bat dezimagintzakin liluratu nintzen duela urte asko, eta bat-batera eraman baldin banuen ere dezimagintza, iruditzen zait oraindikan ere belarria egin gabe dakala entzuleak dezimei dagokionez, eta bueno, nere kapazitate teknikoak ere bat-batean mugatuak diela, orduan batetik dezima horiekin abestiak egiteko saiakera bat dago. Gero bestetik doinuen sorkuntza bat dago hor atzean, bat-baterako akaso oso egokiak ez dienak oraingoz, baina bueno, moldaketa batzuekin balio dezaketenak. Eta gero lagun arte bat, aspalditikan Igor Arruabarrena eta biek, bai, 15 eguneko diferentzia daukagu, txikitako lagunak gea eta badakagu konexio bat, bueno, biek bea oso musikazalea da, ni oso bertsozalea, eta bakoitza bere esparruan dakaguna gehituz nik uste lan borobila ateratzen dela. Gauza kurioso xamarra sortu zitzaigun, urte asko daramatzagu, 2006an atera genuen gure lehenengo kanta, garai hartan Beira ez zen Beira ere, besterik gabe Jon Martin eta Igor Arruabarrena ginen, eta kontua izan zen lehengo urtean egoskortu ginela eta esan genuen, venga, ditugun kanta guztiak bildu eta diskoa grabatu behar dugu. Diskoa grabatu genuen, uztaila inguruan edo, eta urrialdea egin genuen aurkezpen prentsaurrekoa. Eta urrian egun hartan, pixkat nik nere bertso ibilbidea esplikatzeko bertsolari batzuk gonbidatu nituen, eta berak bere musikari ibilbidea esplikatzeko bere talde ohia gonbidatu zuen. Kontua da, bere talde ohiarekin kontzertu bat egiteko entsaiatu eta entzun da gero nola sonatzen zuen arek, pena eman zigula kontzertu bakar hortara mugatzeak, eta hasi ginen probatzen eta elkarrekin entsaiatzen. Eta kontuatu gea, emaitza askoz hobea zela eta askoz ere potenteagoa zela, bikote hutsa izatea baino. Eta geroztik, Igorren anaia jotzen du bateria, Mikel Arruabarrenak, Urtzi Olaziregi da bajista eta Gari Amundarain da gitarra jolea. Beraz, orain 5 pertsonak osatzen dugu Beira. Gertatu zaigun gauza bat izan da, guk diskoa bikote bezala grabatu genuen. Orduan, bueno, nahiz eta Igorrek gitarrak igual pista desberdinetan grabatzen zituen, bikote bat izaten jarraitzen du, ez dago perkusioik gure diskoan, eta orain, entsaiatzen dugu eta, bueno, bateria jole badakagu, baju bat, beste gitarra bat, eta soinua asko aldatu da. Nik uste, bueno, askoz ere martxosoago bihurtu dela, eta gainera egon da prozesu bat, kontzertutan ere gu konturatu gea guztiz kutsu melankolikoa dakan disko batekin hasita, bukatu dugula repertorio askoz ere alaiago bat edukitzen, egunerokotasuneko gaiai ere bertsoa jartzen dizkiegulako, pixkat umore gehiago ere behartzulako. Diskoak dena ez denean ezer, da, diskoari izena ematen dion kantua, eta tematikoki ere nik uste nahiko ondo laburbiltzen dula zer den, ez? Maitasunezko kantuak dira, 10etik, esango nuke ia denak, 8 edo 7 behintzat bai, eta bai, apropos, elkartu ditugula. Egia da, nere berezko joera bat dela maitasunezko bertsoak idaztea maitasunezko ez da kasualidade bat, kanta horiek dena maitasunei buruzkoak izatea. Baina bai, kanpoan gelditu dela igual kantaren batzuk maitasunarekin hain lotuta ez zeudenak, eta egon zitezkenak igual gure gustuz, baina igual koherentzia bat emateko asmotan edo 10eko, pakete hori, osatu genuen. Eta baita ere, isladatzen duena da igual nere, 2005etik 2012 arteko, edo, auskalo, ez dakit, nun jarri mugarriak, baina, joerak, ez? Ba, igual maitasunari eta maitasun goraberei lotutako bertso sortak idaztetik gaur egun askoz ere gauz. ez dakit, psikologiko, sozial gehiagotara hurbiltzen naiz, igual bertsoak idazten ditudanean, baina nik uste dut diskoaren beharra ere horrek markatzen zula. Ja, pack bat egin, itxi, eta hurrengo diskoako gauza berriagoak eta beste, ez dakit, beste norabide batetik abiatzen ziren kantak sortzeko idea da. Oso zati zail bat da ze kanta kanpoan utzi erabakitzearen prozesu hori. Oraingoz kanta bat daukagu grabatua ja estudioan, eskatu digutelako eta presa pixka bat zakatelako, eta hurrengo astetan grabatuko ditugu beste hiru kanta uste dut. Eta gero erabaki bat hartu beharko dugu, pixka bat estutu eta aurten bukatu diskoa, edo lasaiago ibili eta hurrengo urterako ekarri diskoa. Eta egia esan kantuak berak sortu daude, beste dozena bat edukiko ditugu. Baina, claro, asko aldatu da gure kantak bukatutzat emateko denbora. Lehen igortanik eskatzen baziguten noizbait kantatzeko, edo, bueno, behin entsaiatzen genuen eta joten ginen, ez, pixkat bertsolari estiloa. Eta orain ezagutu dut musikako diziplina, eta astero gelditzen gea entsaiatzeko, gitarra bat baino gehiago izateak ere zailtzen du asko, beraiek ere ados jarri behar dutelako non jo batek, non bestiak, ze zati egin, eta kantak ere askoz ere landuagoak dira. Eta, bueno, lan gehiago dakate, bai grabatzen, bai publiko aurrean defenditzen ere. Beiraren kontzertu bat hasten da, dena ez denean ezer diskoko koloreakin, nahiko urdin hasten da, lehenengo 4-5 kantak normalean jotzen ditugu diskokoak eta nahiko pausatuak dienak eta nahiko melankolikoak, baina hor badago haustura bat, eta hortik aurrera ja hasten gea nahasten kanta zaharrak, melankolikutsu hori dakatenak, pixkat, orain, gaurkotasuna edo parodia dien kanta batzuekin, igual hain melankolikoak ez dien bigarren diskoko kanta batzuekin, eta saiatzen ari gea baita ere, kontzertu bakoitza emango dugun lekurako propio, egindako sortak egiten. Beti ez da posible, edo beti ez dago denboraik, edo ez dago aitzakirik, baina bueno, adibidez, azkeneko asteburuan Eibarren jo dugunean, gure esku dagoren bezpera zen, orduan, gure esku dagokoa oso pertinentea zen, estrenatzen genuen edo, Aritxulegiri buruzko bertso sorta bat, eta erregeai buruzko sorta bat ere kantatzen dugu, baina bueno, nola abdikatu berri zuen, bertso sortai beste buelta bat eman behar izan genion. Orduan, saiatzen gea pixka-pixka behintzat egokitzen lekuan lekukora. Azkenean, beste talde askotatik ezberdintzen gaituna horixe da. Guk letrei eman diezaiokegula beste buelta bat nahi dugunero. Diskoak salgai jarri genituen 5 eurotan, 500 ale banatu ditugu, ze ja gelditzen dira, horixe, dozena bat edo, eta berriak eskatuko ditugu, baina gutxi batzuk. Eta bigarren diskoa ere asmo berdina daukagu, gutxi batzuk egitea eta kontzertutan saltzea da gure intentzioa. Azkenean gure kontzertua entzuten duneak badaki gustatu zaien o ez, eta hoi bere kotxeako nahi dun edo ez. Dena den, guk, kantak egin ahala normalean internetera igotzen ditugu, eta gure helburua ez da diskoak saltzea, baizik eta ahalik eta, jende gehienak edukitzea kanta horiek. Orduan jo dezake beira taldea.wordpress.com helbidean, hor joten gea eguneratzen gure kontzertutako audioak eta argazkiak eta kantuak eta jartzen ditugu. Eta sare sozialetan ere dexente jartzen ditugu, egin ahala gauzak igotzen ditugu eta halaxe.